Amaiur zintzota lehia da, herriak aladaki, zure egoera gogoratuz, borroka dezagun oraindik. Zure egoera gogoratuz, borroka dezagun oraindik. Mila bozeunda hogeita bian Amaiurko gaztelua, Kastiako erregearen kontra, berrehun gudari lehia da. Borroka bikaina egin zuten, Nafarra askatasunaren alde. Borroka bikaina egin zuten, Nafarra askatasunaren alde. Amaiurko gudarien reinua euskaldunek ezazteko, mila bederatziehun hogeita bian monumentu bat goratu, hogeita hamekan bota eta lauetan hogeita bian berritu. Hogeita hamekan bota eta lauetan hogeita bian berritu. Nafarta euskaldunen zainetan odorik baldin badaukagu, bertara joan beharko genuke denok batera